Kaixo, egun on guztioi eta mila esker gurekin izateagatik. Hasiera emango diogu gaurko udal batzarrari 2020ko urtarrilaren 31ean. Buenos días, bienvenidas a todos y de todas a este pleno. Vamos a dar comienzo al mismo, el pleno del 31 de enero del 2020. Lehenengoa, 2019ko abenduaren 18an egindako bileraren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Interbentziorik ez balego, jarriko dugu bozkatzera. Aldekoak? Aho batez onartu da. Bigarrena, 2020ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamena. Gobernu talde honek, 2020ko aurrekontuaren proposamena proiektua ekartzen du gaur bozkatzera, eta alde hortatik, behin eta lehenik eta behin komentatu nahi ditugu, zifra orokorra guztiak. Esatea hogeita hiru mila milioi seiehun eta bederatzi mila berrehun eta berrogeita lau koma laurogeita hamaika euroko aurrekontua izango dala. Decía que hoy vamos a traer a, vamos a someter a votación el pleno para el 2020. Es un presupuesto de 23.609.244,91 euros. Eta, lehenik eta behin esan nahi deguna da, aurreikusten dela mailegurik ez egotea, inbertsioak autofinantziazioarekin egingo dira, eta aurrekontu honek, seiehun eta hogeita bost mila euroko, estabilidad presupuestaria eta aurrekontuaren egonkortasuna izango litzatekeela. Eta batez ere aurrezki arrunta izango liratezke zazpiehun eta hirurogeita lauko mila ehun eta laurogeita bi eurokoa. Es un presupuesto en el que no vamos a necesitar ningún préstamo y que tendría un ahorro corriente de 764.182,48 euros y una estabilidad presupuestaria que también sería positiva de 625.000 euros. Batez ere diru sarreretan esatia, handitu indala diru sarrerak, batez ere, zenbait kontzeptu igo ditugulako, IBA, impuestos ilicio, eta baita ere, zenbait diru laguntzak eta horrei esker, diru sarrerak igoko dira. En cuanto a los ingresos, van a ser más elevados que los del año pasado, sobre todo por el aumento tanto del ICIO como de algunas subvenciones que dispondremos. Eta gastuetan, joango naiz, banaka-banaka, desberdin sailetan, esaten zenbatekoa izango den bakoitzean. Langilerian, bueno, vamos a ir diciendo, departamento a departamento, un poco cómo sería la composición y las cosas que queremos reseñar de cada uno de los departamentos. Langilerian izango liratezke zortzi mila euro, zazpiehun eta berrogeita bederatzi mila, laurehun eta hamairu eurokoa. En personal serían ocho millones setecientos cuarenta y nueve mil cuatrocientos trece euros, que supondrían un 37% del presupuesto. Izango litzatekeena ehuneko hogeita hamazazpia, gutxi gora behera. Batez ere hemen, zehaztea aurreikusita dagoela batetik langileei ehuneko bia igoera itea, batez ere las primas de jubilación anticipada eta, horiek izango liratezke aipatzeko gauza importanteenak. En cuanto al capítulo de personal, las partidas que queremos destacar serán, por un lado, el aumento que está previsto a los trabajadores en el salario del 2% y una partida para las primas de jubilación anticipada de 156.505 euros. Dakigunez bezala, zenbait, langile jubilatuko dira urtean zehar eta horrexegatik, izango litzateke. Las primas de jubilación anticipadas, más que nada porque, a lo largo del año 2020, está previsto la jubilación de varios trabajadores. Bigarrenik, zerbitzutako sailean izango litzateke bost mila, osea, bost milioi berrehun berrogeita bederatzi mila seiehun eta hamazazpi. Euro. En el área de servicios serían 5.249.617 euros, horrek esan nahi du ehuneko 22. Lo que supondría en el departamento de servicios 5.249.617 euros, un porcentaje del 22,24%. Eta hemen batez ere, aipatu nahi ditugun partidak izango liratezke espaloien eta bide publikoen mantenimendua, 95.000 eurokoa. Aquí destacar la partida de aceras y mantenimiento público de 95.000 euros, banko joku hornigarrien, 50.000 eurokoa, bancos, diferentes, equipo mobiliario 50.000 euros, zabor poltsak txartelak, bosgarren edukiontzia, 59.000 eurokoa, la partida para quinto contenedor, bolsas y txartelas de 59.000 euros, agenda hogeita bateko bestelako gastuak, 42.000 eurokoa, para la agenda 21, 52.000 euros, ur kontadoreen, RMCA 160.000 eurokoa, los contadores del agua, hemen esan genuen bezala aurreikusten da, dazkagun kontadore guztiak pixkanaka, pixkanaka, eguneratzea. Eta hortarako ingo deguna izango da, zatitu dugu herria lau zatitan, eta urte bakoitza espero dugu, inbertsio bera itea, eta horren arabera, joan gaitezela dena eguneratzen. Hay una partida prevista para la renovación de los contadores de agua por importe de 160.000 euros. Es una inversión que se va a hacer plurianual durante los próximos 4 años, de manera que se ha dividido el municipio en 4 zonas, de forma que, a lo largo de estos 4 años, ya se habrán renovado todos los contadores de agua de todas las comunidades y casas, de manera que ya sea una lectura digital. Bestetik hondakinen bilketa, 1.350.000 eurokoa, para la recogida de los residuos 1.350.000 euros, parkeak eta lorategiko kontratua, 480.000 eurokoa, para los parques y el contrato de jardines, 480.000 euros, aurreikusita dago baita ere plegu berria ateratzea aurten, eta horren arabera, pixkanaka, pixkanaka, baita ere hemen, hobekuntza bat izatea. Está previsto sacar un pliego por importe de 480.000 euros en parques y jardines y, esperamos que haya mejoras sustanciosas a lo largo de este año. Mugikortasun plana, 15.000 eurokoa, el plan de movilidad 15.000 euros, paisaje plana, plan de paisaje 30.000 eurokoa, 30.000 euros, klimaren aldaketaren egokitze plana 15.000 eurokoa, el plan de adaptación al cambio climático 15.000 euros, txakurran kanpaina parte hartzea, 20.000 eurokoa, un proceso de participación para los perros para establecer dónde poder hacer que los perros paseen sueltos las zonas, un importe de 20.000 euros, Gabonetako argiak 50.000 eurokoa, las luces de Navidad 50.000 euros, Andoaingo bidaiari garraioa 83.000 eurokoa, el transporte de Andoain, 83.000 euros, herribideetan mantenimiendu lanak 75.000 eurokoa. Y el mantenimiento de caminos públicos, 75.000 euros. Solaketa lanak 20.000 eurokoa, lo que sería la poda 20.000 euros, eta umeentzako parken argindarra 35.000 eurokoa. Iluminación de parques infantiles, 35.000 euros. Hirugarren saila izango litzateke hirigintza, eta partida izango litzateke 552.980 eurokoa. El presupuesto para urbanismo sería de 552.980 euros, horrek suposatuko luke ehuneko 2, supondría el 2% del presupuesto. Eta batez ere, hemen aipatu nahi ditugun, partidak izango liratezke batetik ikerketa eta proiektuak, 350.000 eurokoa, eta patrimonio municipal de suelo, 120.000 eurokoa. Aquí principalmente queremos destacar la partida de investigaciones y proyectos, estudios y proyectos, que tendría un importe de 340.000 euros para poder llevar a cabo, las diferentes obras y actuaciones que se quieren desarrollar, y también una partida específica de patrimonio municipal al suelo de 120.000 euros. Gizarte zerbitzutan, 2.133.824 euro, eta izango litzateke ehuneko 9 aurrekontuetan. El Departamento de Servicios Sociales tendría un presupuesto de 2.133.824 euros, que supondría un porcentaje del 9% con respecto al presupuesto total, eta hemen aipatu nahi ditugun partidak izango liratezke etxez etxeko kontratua, 567.965 eurokoa, eguneko egoitzaren zerbitzuaren kontratua 241.950 eurokoa, kale hezitzailearen kontratua 174.670 euro, gazteentzako alokairuen laguntzak 50.000 eurokoa, eta AES y otras ayudas sociales, 296.455.000 eurokoa. Las partidas que queríamos destacar en servicios sociales, sobre todo, es el contrato de asistencia domiciliaria por un importe de 567.965 euros, el servicio del centro de día 241.950 euros, el contrato con los educadores de calle 174.670, ayudas para el alquiler de los jóvenes 50.000 y AES y otras ayudas sociales 296.455 euros. Eta batez ere, baita, el centro de atención diurna, para el cual se prevé una partida de 30.000 euros. Bestetik kulturan izango litzateke aurrekontua 1.572.182 eurokoa, eta izango litzateke ehuneko 6,66 portzentaia. En el área de cultura sería 1.572.182 euros, que supondrían un porcentaje del 6,66. Eta hemen batez ere, aipatzea herriko eta festak eta inauterietan 150.000 eurokoa, Basteroko kultur laguntza teknikoa 185.000 eurokoa, kultur ekintzak 405.000 eurokoa, Ondarreta ikastetxeko 50 urte 9.000 eurokoa, kultur taldeentzako diru laguntzak 90.000 eurokoa, Manuel de Larramendi Andoaingo gudua 22.000 eurokoa, eta auzo festak 78.500 eurokoa. Eta bukatzeko liburutegi berriaren beharren ikerketa 23.000 euro, 328 euro. Dakizuenez, gure nahia izango da liburutegia aurrera eramatea, eta lehenik eta behin finkatu behar dugu nun kokatzen den liburutegi horrek. Eta hortarako izango litzateke hain justu, azkeneko partida hau. En cuanto a las partidas a destacar en cultura, estarían las fiestas patronales y los carnavales por un importe de 150.000, la ayuda técnica para Bastero 185.000, actividades culturales 405.000, el 50 aniversario del Colegio Ondarreta 9.000, ayudas para los grupos culturales 90.000 euros, para el Andoaingo Gudua Manuel de Larramendi 22.000 euros, para las fiestas de los barrios 58.500 euros y para el estudio de ubicación de la nueva biblioteca 33.328 euros. Como es conocido, este equipo de gobierno apuesta por modificar la ubicación de la biblioteca y crear una biblioteca nueva. Y este primer estudio por importe de 33.328 sobre todo iría dirigido a la ubicación y a ver las necesidades más importantes del mismo. Enbako saila izango liratezke 512.000 euro, 646 eurokoa, eta suposatuko luke ehuneko 2 portzentaia. El departamento de ENBA serían 512.656 euros y supondría un porcentaje del 2,17%. Hemen, partida ezberdin daude, jabekuntza, erabilera elikadura, bakoitzak inporte ezberdinekin, eta batez ere, aipatu nahi ditugunak izango liratezke diru laguntzak 55.900 eurokoa, Aiurri aldizkaria 47.000 eurokoa, eta Garagorri Enea diru laguntza, 25.000 eurokoa. En el departamento de ENBA, sobre todo destacar las partidas de subvenciones por importe de 55.900 euros, a la revista Ayurri 57.100 euros y el proyecto Garagorrienea 25.000 euros. Area ekonomika sailan izango liratezke 976.911 eurokoa, eta suposatuko luke ehuneko 4. En el área económica sería una partida de 976.911 euros, que supondría un 4,14%. Eta batez ere, bueno, hemen aipatuko genituzke maileguen amortizazioak izango liratezkenak 625.000 eurokoak. En el área económica, sobre todo, bueno, pues destacar la amortización de los préstamos existentes por importe de 625.000 euros. Enplegu sailan izango liratezke 2.187.933 euro, suposatuko lukeena ehuneko 9. En la partida del departamento de empleo, en el área de empleo, serían 2.187.933 euros, lo que supondría un porcentaje del 9%. Y, bueno, partidak aipatzeko izango liratezke batez ere merkataritza gune aktiboa 20.000 eurokoa, merkataritza garapenerako gastuak 25.000 eurokoak, haurrentzako balio anitzeko zerbitzua 150.000 eurokoa, gazteriako zerbitzuaren kontratua 151.300 euro, merkataritza berrikuntzaren plana 25.000 eurokoa, Salkineko hitzarmena 12.000 eurokoa, Via ferrata 26.300 euro. Eta gero beterri buruntzako ekintza ezberdinetan izango liratezke 1.300.000 euro. Destacar las partidas de gune activo de comercio, 20.000 euros, el gastos de desarrollo del comercio, 25.000, el contrato para los jóvenes, 140.000, o sea, para los niños 140.500, para los jóvenes el contrato 151.300, el plan de mejora de comercio 25.000 euros, el convenio con Salkin 12.000 euros y para la vía ferrata 26.300 euros. Y por otro lado estarían todas las partidas que se ajustan dentro de Beterri Buruntza, de lo que es el convenio que tenemos a nivel comarcal, que supondrían 1.300.000 euros. Gero, berdintasuneko sailean izango liratezke 238.000 euro, suposatuko lukeena ehuneko 1. En el departamento de Igualdad serían 238.000 euros, lo que supondría un presupuesto del 1%, eta batez ere hemen, bueno, aipatu nahi ditugun partidak izango liratezke indarkeriaren prebentzioa, 58.000 eurokoa, Escuela de Empoderamiento Mujeres 36.000 eurokoa, eta diagnostikoa eta berdintasun plana 35.000 eurokoa. En el Departamento de Igualdad querríamos destacar las partidas de prevención de violencia machista con 58.000 euros, la Escuela de Empoderamiento para las Mujeres con 36.000 euros y el plan de diagnosis y de igualdad 35.000 euros. Eta bukatzeko, jarduera fisikoa eta kiroletan, aurrekontua izango litzateke 1.425.000 eurokoa 725, suposatuko lukeena ehuneko 6. Por último, en el área de actividad física y deportes, tendremos un presupuesto de 1.435.725 euros, lo que supondría un porcentaje del 6%. Eta hemen aipatu nahi ditugun partidak izango liratezke, begirazle, sorosle eta atezain zerbitzua, hau da, plegu bat berriarekin aterako deguna, izango liratezkenak 779.500 euro, kiroldegiko laguntzak, 85.625 euro, kirol arloko instalazioen inbertsioak 40.000 euro, eta kirol arloko ekipamendua 70.000 eurokoa. En el departamento de Actividad Física y Deporte, destacar las partidas, bueno, el pliego por el cual se saca el servicio de monitores en la atención en la puerta. Y socorristas, perdón, de 769.500 euros. Tenemos otra partida para ayudas en deporte por 95.625 euros. Y luego, bueno, inversiones en cuanto a las instalaciones deportivas por 40.000 y en equipamiento por 70.000 euros. Horiek izango liratezke batez ere sartuta dauden partida, baina baita ere aipatu nahi dugu, aurten lehenengo aldiz aurrekontuetan baita ere, sartu nahi izan ditugu zenbait inbertsio remanentearekin edo erakinarekin aterako ditugunak. También queremos destacar las partidas que, bueno, por primera vez se han metido en unos presupuestos, que es verdad que se les ha dado un importe, pues, meramente simbólico de 10 euros, pero para dejar constancia un poco de cuál va a ser la dirección y un poco los inversiones que va a querer desarrollar este equipo de gobierno. Eta horien artean egongo liratezke batez ere zerbitzutan Mimendiko rampa 145.000 eurokoak, Plazaola drenajea 230.000 eurokoa eta ur hornidura Karrika eta Sorabilla 340.000 eurokoa. En el departamento de servicios estarían, por un lado, la rampa Mimendi, con un importe que se va a destinar de 145.000 euros, el drenaje del Plazaola 230.000 y en cuanto al agua, 340.000 euros en Karrika y Soravilla. Hirigintzako sailean egongo liratezke, Ricardo Arregiko rotonda, 120.000 eurokoa, Olagain eta Kanalaren bidea, 30.000 eurokoa, eta mejoras espacios públicos, 60.000 eurokoa. Sobre todo eta udaletxe bizitzak eta lokalak, 170.000 eurokoa. En cuanto al urbanismo, serían la rotonda de Ricardo Arregui por 120.000, Olagain, Eotita, el paseo que unirá, 30.000, mejoras en espacios públicos 60.000 y en cuanto a las viviendas municipales para alquiler social, 170.000. Eta enpleguko sailean autokarabanen aparkalekua 175.000 eurokoa. En el departamento de empleo, para el aparcamiento de autocaravanas, sería 175.000. Hau esanda, eta, bueno, nik uste dut lehen aipatu dudala, bueno, ez legoke inongo mailegurik eskatu behar, no habría que pedir ningún presupuesto para hacer pues sacar adelante este presupuesto, eta bueno, nik uste dut, gutxi gora behera ja aipatzeko behar genituen gauza guztiak aipatuta daude, eta bueno, ja orain, irekiko dugu ronda, zuek baita ere gauzak adierazteko eta zuen ekarpenak jasotzeko. Ahora, bueno, más o menos ya hemos explicado un poco lo que sería el proyecto de presupuestos del equipo de gobierno y ahora abriremos el turno de palabras para que, cada partido haga su valoración. Mila esker. Egun on denoi. 2020ko udal aurrekontuak datoz gaur eztabaidara eta bozketara udalbatza honta. Udalgintzan aritzeko tresnarik garrantzitsuena zalantzarik gabe. Onartu behar dut, zinegotzi bezala, udal aurrekontuen inguruko lehen eztabaida dudala hau, baina ez andoaindar bezala. Herri elkarte bateko kide bezala, beti jarraitu izan dut arreta, jarri izan dut arreta aurrekontuetan, zer gertatzen zen jakiteko. Herritarren onurarako garrantzi handikoa baita hemen erabakitzen duguna. Iaz, areto honetan egon nintzen, ordurako EH Bilduko hautagaia ere banintzen, eta bertan bizitu nuen eztabaida. Pozik joan nintzen aurrekontuak aurrera ateratzerako, baina kezkatuta orduko oposizioaren jarrera zein zen ikusi nuenean. Abenduaren 19an aurkeztu zenizkiguten aurrekontuak. Aurrekontuak irakurtzen eta aztertzen eman genituen Gabonetako oporretako tarte batzuk. EH Bilduko lantaldearekin batera egindako ariketa izan zen. Onartuko dizuet, iaz oposizioarekin hartu nuen kezka harridura bilakatu zela. Aurrekontu hauek 2019ko aurrekontuen jarraipena baino ez direlako. Noski, gauza batzuk aldatu dituzue, partida berri batzuk sortu, beste batzuk moldatu. Guk ere gauza batzuk beste modu batean egingo genituzke, baina funtsean ez dago egiturazko aldaketarik. Eta horrenbeste mantentzen dituzue, ze iaz areto honetan desastrearen pare jarri zenituzten aurrekontu horiek zuzentzeko proposatu zenituzten neurriak ere ez dituzuela jasotzen. Komunikatzeko orduan ere ondo legoke gauzak diren bezala esatea. Aurtengoa aurrekontua handiagoa da, baina zergatik diozue inbertsio gaitasuna handitu dela? Entzun datu hauek. 2020ko aurrekontuan, 23.609.244,84 euro. Eta inbertsioa 885.876. 2019ko aurrekontua 22.850.729. Inbertsioa 903.953. Alegia, ia 800.000 euro gehiago aurrekontuan eta 8.000 gutxiago inbertsioetan. 3,21% igo da aurrekontua eta 0,16% jaitsi inbertsioa. Zergatik ez dituzue gauzak diren bezala esaten? Hitz egin genezake EH Bilduk egindako aurrekontuak gaizki eginak zeudela esaten zenuten garaiaz, edo aurrekontuetik gutxienez 2 milioi euro inbertsioetarako atera behar zirela zenioten hartaz. Egongo da denbora horretarako, baina zergatik ez duzue zenbakiek esaten dutena esaten? Sartu gaitezke zuek iaz eta aurreko urteetan egiten zenituzten zuzenketa horietan ere. <clears throat> Gaur gaurkoz guztiz absurduak zirela demostratu denean, baina horiek erreplikarako utziko ditugu beharrezkoa bada. Aurrekontu hauen aurrean bi aukera genituen. PSOE eta PNV bezala oposizio egiteari uko egin eta oposiziokerian sartzea, edo oposizioaren lana egitea. Bigarrena aukeratu dugu. Herritarrentzat eta herri elkarteentzat oso garrantzitsua da aurrekontuak onartzea, eta soilik alderdi interesak lehenesten dituenak jokatzen du oposiziokeria egitera. Ez da gure kasua izango. EH Bilduren kudeaketa arduratsuari esker, udaletxea egoera ekonomiko onean dago. Iaz, hemen dirua soberan egotea arazo bezala ikusten zenutenak, orain diru hori egotea txalotzen duzue. Zuen inbertsio plana egin ahal izateko aukera bakarra delako. Une garrantzitsua da duguna. Martxoaren 31ean jakingo dugu zifra zehatza, baina gutxienez 6 milioi euro izango ditugu udaletxean. Eta hori zertan erabiliko den erabaki behar dugu. Ez dugu ulertzen udal gobernuak aurkezten duen proposamen hau. 10 euroko 11 partida irekitzeak ez du ezer bermatzen. Eta bestetik, zeintzuk dira lehentasunak? Dena da lehentasuna? Ba, ezingo da dena aurrera eraman, eta gauza guztiek ez dute garrantzi berbera. Harrigarria da, udal gobernuaren jarrera dirua eduki eta joango gara ikusten nola inbertitzen dugun esatea. Hori ez da plan bat izatea, hori inprobisatzea da. Guk badugu plan bat, eta hauxe da. 500.000 euro gastatuko genituzke kredituen amortizaziorako, beti ere, behin aukera aztertuta egokia ikusten bada. 1,5 milioi udal liburutegi berriarentzat. Behin udal artxiboaren obra amaituta, honi ekiteko garaia da. Ez dugu udal gobernuaren jarrera ulertzen. Aurreko agintaldian, liburutegi mahaia sortu genuen, eta bertan aukera nagusiak aztertu ziren. Orain, lekuaren gaineko erabakia hartu behar da, eta berriz ere, lehen 20.000 ziren, orain 23.328 euro bideratu nahi dira ikerketa egiteko. Zer gehiago ikertu behar da? Badugu kultur teknikarien iritzia eta beharren identifikazioa. Badugu udal arkitektoaren informea lekuen inguruan. Zergatik atzeratu gehiago gaia? Ziur zaudete udal liburutegia lehenbailehen eraikitzeko helburua duzuela? Informazio nahikoa badago. Falta dena posizionamendu politikoa da. Liburutegia inbertsio estrategiko urgentziazkoa da eta dirua gordetzen ez bada, lekua erabakita izan arren ezingo zaio epe laburrean heldu. 1,5 milioi euro Aiurraldeko bigarren pista estaliarentzat. Behin Arrate frontoia eraberrituta eta bigarren kiroldegi bezala funtzionatzen hasi den honetan, Aiurraldeko bigarren pista estaliari ekin behar zaio. Bi aurreproiektuak batera egin ziren. eta lehentasuna Arrateri eman zitzaion. Baina behin hori bukatuta, ez dugu ulertzen udal gobernu honek 8 hilabete hauetan ezer mugitu ez izana. Exekuzio proiektua enkargatuta beharko genuke jada. Diputazioak diru laguntzak ateratzen dituenerako proiektua ahalik eta osatuen egon dadin. Proiektuen partidatik dirua dago proiektua enkargatzeko. Ados. Baina dirua aurreztu behar dugu agintaldi honetan egin nahi badugu. 500.000 euro ur hornidura sarea eta saneamendurako. Karrika Sorabila proiektua egiten ari denez, 340.000 horretarako. Ados gaude horrekin. Baina Karrika Sorabila egiten hasten garenean, tramo berri baten proiektua idatzi behar da. Guk Lasalleko zonaldea izatea proposatzen dugu. Odagaingo saneamendu proiektua amaituta utzi genuen, eta urte eta piko idazten egon ondoren, uztailean onartu zen. Badu diru partida ere, eta hori exekutatzen den bitartean, Juanita Alkaingo proiektua eskatu behar da. Horretarako, 100.000 euro bideratu behar dira gure ustez. Gogoratu behar dugu, Sorabilakoa ere aurreko agintaldiko kudeaketari esker, foru aldundia exekutatzen ari dela. Herriko merkataritzarako 250.000 euro. Perkoa egin zen eta 2019an onartu zen, agintaldi amaieran. Bi aukera ditugu, edo perko horren alde egin, edo hiltzera kondenatzea. 25.000 edo 50.000ko partidarekin ez dugu gauza handirik aurreratuko. Irisgarritasuna, 355.000 euro. Ondo dago plana egitea eta aztertzea. Espero dugu perkoari baino kasu gehiago egitea. Baina badira gauza batzuk plana eduki edo ez egin behar direnak. Behin udaletxeko igogailua jarrita, bide batez, ataria berria, ea ataria noiz amaitzen den, atzerapen handia daramata, Urigain kultur etxea jarri behar da. Mimendiko arrapala proiektua egina dago, beraz, hori exekutatzea eta Doktor Huiziko auzoaren irisgarritasunerako plana egitea proposatzen dugu. 50.000 euro, 2011ko apirilean, pleno honek aho batez saltzea erabaki zuen, baina zorionez saldu ez ziren udal etxebizitzak konpontzen jarraitzeko. Eta autokarabanen gunea sortzeko 175.000 euro. Hauek dira gure ustez inbertsiotarako lehentasunak ez 10 euroko partidak, konpromiso zehatzak. 2020an hasi eta egiten joateko, baina aurten egin edo ez, dirua erreserbatu behar dela uste dugu. Ez duzue konpromisorik hartu nahi izan eta egin diguzuen kontraproposamena oso urrun dago guk eskatutakotik. Gaur ez dugu hau bozkatuko, egia da, baina dena testuinguru berean ematen da. EH Bilduk beti negoziatu izan du, bai PNV-ekin eta bai beste alderdiekin aurrekontua eta gerakina batera. Horregatik erabili nahi izan dugu formula bera. Aurrekontu hauek hobeak izan zitezkeen, baina egiturarekin ados gaude, azken urteetakoa mantentzen delako. Baina guk egindako proposamenen aurrean konpromisorik ez hartzeko erakutsi duzuen jarrera kezkagarria iruditu zaigu. Honek proiektuak atzeratuko ditu eta agintaldi honetan proiektu handirik exekutatzeko ez dela pentsatzen eramaten gaitu. Hala ere, aurrekontu hauen kontrako jarrerarik ez dugunez, eta batez ere elkarrizketarako eta negoziaziorako gure borondatea adierazteko, eta oposiziokerian ibiltzeko garaia amaitu dela argi adierazteko, ez dugu ezezka hori bozkatuko. Aldiz, gure proposamenei emandako erantzunak baiezkoa bozkatzera ezinezko egiten du. Horregatik, abstentzioa emango dugu. Espero dugu, hemendik aurrera, zuen jarrera aldatzea eta oposizioaren zilegitasuna eta pisu erreala onartzea. Mila esker. Para nuestro grupo municipal, el debate sobre presupuestos municipales tiene dos momentos clave. La elaboración de una memoria que constituya la base de la voluntad política y de la explicación razonable de las partidas que se asignan a cada actividad. B. La elaboración del presupuesto propiamente dicho, en que se concretan las cantidades que harán posible la realización de las acciones de la alcaldía. Y luego, un tercer momento que tiene que ver con la identificación de actores locales que pueden acompañar a la institución local en el desarrollo de las acciones contempladas en el presupuesto. La memoria debe recoger el plan plurianual, una legislatura, y el plan específico anual. El esquema de elaboración es normalmente ejes o líneas estratégicas, prioridades por áreas y objetivos de legislatura y anual. Medidas o acciones a implementar y los resultados esperados. No es, por consiguiente, una mera declaración de intenciones. Lo correcto es que a los 2 años y al final de la legislatura se haga una evaluación en la que participen el Pleno Municipal, los técnicos municipales y las entidades ciudadanas. La importancia de la memoria viene dada por el hecho de que, además de marcar el rumbo de la gestión municipal, es imprescindible a la hora de precisar y explicar las partidas que se designen para las diferentes áreas de la acción municipal. De otro modo, ¿cómo saber si una cantidad de euros es adecuada o no? La incorporación de la idea de que otros actores, organizaciones sociales, sociedades ciudadanas de diferente tipo, entidades educativas, ONGs locales, gremios, empresas locales, clubes deportivos, etcétera, interesan incorporar a la acción municipal viene dada por la necesidad de fomentar la participación ciudadana, así como de favorecer una alianza ayuntamiento con la sociedad civil. Este espacio a impulsar no sustituye a la iniciativa de procurar la participación ciudadana en el área de presupuesto participativo. Este último habilita un espacio en el cual las y los ciudadanos que lo deseen participan e identifican en qué prioridades gastar un pequeño porcentaje del presupuesto municipal. Por ejemplo, en el municipio de Tolosa, cuyo ayuntamiento tiene un presupuesto de 26.915.000 euros, cerca del 2%, 525.530 euros, se han asignado para el presupuesto participativo 2020. Supongamos que en el caso de Andoain se asigna el 1,5%, cifra bastante extendida entre ayuntamientos, pues bueno. La elección de acciones se realiza de acuerdo a un protocolo que tiene en cuenta el número de apoyos a una actividad concreta y su viabilidad técnica sostenida por un informe de técnicos municipales. Por supuesto, las actividades deben respetar la cantidad económica previamente asignada, por todo lo cual solicitamos una partida de 345.000 euros para 2020. 3. Sin memoria, el debate sobre presupuestos pierde gran parte de su potencial innovador para convertirse en continuista. Cuando se elabora un presupuesto únicamente en formato de números, es normal perder las referencias de las prioridades convenidas para quedarse en algo casi intuitivo, cuyo mayor o menor rigor le viene dado por los presupuestos del año anterior, que a su vez son herencia de sus anteriores. Esta dinámica genera un círculo vicioso, repetitivo, cuando lo que hace falta frecuentemente es reflexionar a fondo sobre el conjunto de la acción municipal y cada una de sus partidas. Hoy, la vida municipal conoce nuevos problemas y soporta otros viejos sin someterlos a la revisión de qué más podemos hacer. Hay una tendencia a la comodidad, al menor esfuerzo. Sin embargo, el compromiso con la ciudadanía local nos exige abordar los problemas desde la generosidad de buscar nuevas soluciones. El presupuesto debe ser el instrumento clave para concretar nuestra voluntad de hacer un municipio mejor. De lo dicho hasta aquí, se desprende que la presentación de los presupuestos 2020, tanto a lo interno del ayuntamiento como hacia la sociedad andoaindarra, debería completarse con una memoria que dé sentido al presupuesto 2020 y sea posible valorarlo desde un prisma global y de coherencia entre propósitos y partidas económicas. Es exactamente esto lo que hubiéramos necesitado como condición para estudiarlo detenidamente y haberle dado o no nuestro apoyo. También consideramos que la pedagogía a la hora de dar a conocer los presupuestos para conocimiento de la ciudadanía es fundamental. Por eso proponemos colgar de la página web del Ayuntamiento un PowerPoint que facilite una visión del conjunto del presupuesto 2020 para que todo el mundo lo entienda. Luego, sobre otras propuestas. En nuestra opinión, en Andoain hace falta un plan ciudad, si se nos permite el uso de la palabra ciudad, para un municipio de 15.000 habitantes. Un plan adaptado al momento en que vivimos, el siglo XXI. Es un plan plurianual para más de una legislatura en el que deberían abordarse proyectos complejos orientados a modernizar nuestro pueblo y dotarle de prestaciones que den un salto de calidad a la vida de las y los andoaindarras. Hay que hacer notar que el reordenamiento de Etxebarrietas es una gran oportunidad que debe animar a emprender otras iniciativas urbanísticas. Lo cierto es que el impulso que permita una modificación positiva, creadora y atractiva de un pueblo requiere definir los ejes urbanos que mejor identifiquen al municipio, tanto por la población local como por la visitante. Proponemos que se pongan en marcha medidas para dotar el eje Bastero-Zumea de un proyecto de rehabilitación y modernización que incluya la incorporación al mismo de Beheko Plaza, actualmente espacio marginado, socialmente desaprovechado. Un proyecto que incluya solución al inmueble conocido como Zinemaiza, en cuyo lugar, y de acuerdo con estudios ya existentes, podría ubicarse en un centro cultural y de ocio, o la biblioteca. En esta legislatura puede darse impulso a un estudio urbanístico aprovechando los ya realizados. Para este proyecto es importante contar con la Asociación de Comerciantes. Tiene importancia, asimismo, que este ayuntamiento cuente en un plazo corto de tiempo con toda la información concerniente a la reordenación de Etxebarrietas, que contempla el derribo de viviendas y la construcción de obras nuevas, con el fin de estar preparados para atender con tiempo suficiente a las necesidades derivadas de este proceso por parte de quienes habitan actualmente en las casas sujetas a derribo. A propósito de las partidas asignadas al Colegio La Salle y Ikastola y Colegio Público Ondarreta para su mantenimiento, desde nuestro grupo municipal hacemos una reflexión de si es voluntad de este ayuntamiento defender y primar la educación pública y garantizar la educación gratuita a todas las personas durante su educación obligatoria. No me voy a alargar más con este tema, ya que desde el Elkarrekin Podemos hemos presentado una moción en el Ayuntamiento sobre la escuela pública y lo trataremos con detalle en el pleno de febrero. Pero sí queremos hacer saber en este pleno de presupuestos nuestro descontento por la hiperfinanciación a la escuela concertada y la infrafinanciación a la pública. Desde nuestro grupo defenderemos siempre todos los servicios públicos y no podremos votar positivamente unos presupuestos en los que, en nuestra opinión, y siguiendo una senda de hace muchos años, se mantienen empresas privadas con dinero público de todas las personas de Andoain. Bueno, vamos a ir tratando. Primeramente yo haré una primera valoración, luego Marijo también tomará la palabra y bueno, iremos completando un poco todas las cosas que aquí se han ido diciendo. Puede parecer que es un presupuesto continuista, pero bueno, es verdad que partiendo de la base de que el 84% del presupuesto ya viene asignado por capítulo 1 y capítulo 2, como siempre hemos reconocido desde el Grupo Municipal Socialista al menos, es verdad que poca margen deja de maniobra y bueno, a lo mejor esa es la primera parte que conlleva. Decir que puede ser continuista, pero sí, desde luego, a nosotros nos parece, y siempre lo hemos defendido así desde el Grupo Municipal Socialista, que los presupuestos son mucho más que el estado de gastos e ingresos y mucho más que la suma de partidas, que es donde tiene que venir y donde se condensa la orientación y la dirección política y económica que va a querer llevar el equipo de gobierno. Y es un poco lo que hemos tratado de trasladar en estos presupuestos. No solo las partidas que están claras que se van a ejecutar por el propio desarrollo del día a día del ayuntamiento, sino también hemos querido dejar constancia de los impulsos o de las líneas estratégicas y de las medidas que vamos a querer llevar a cabo como equipo de gobierno, tanto el Grupo Municipal Socialista como el Grupo del Partido Nacionalista Vasco. Y por eso hemos querido ya, para adquirir este contrato social con los ciudadanos, hemos querido ya dejarlo vinculado en el presupuesto. Lógicamente, es verdad que son partidas de 10 euros, que como he dicho en la presentación son simbólicas, pero precisamente a varias de ellas, o a las que hemos considerado más importantes, hemos querido citarlas una a una hoy aquí para que queden constancia en el acta y para que se recojan, y ya no son 10 euros. Ahí ya hemos especificado partidas concretas con cifras concretas, que son un poco las cifras que, tanto en las reuniones que mantuvimos con los diferentes grupos de la oposición se les trasladaron y les dijimos que queríamos afianzar. Y en ese sentido queda patente nuestra línea de actuación. Puede ser que es verdad que no haya memoria en el sentido estricto o como tal cual lo ha reflejado la portavoz del Elkarrekin Podemos, pero también creo que es justo reconocer que cuando se hizo la presentación de presupuestos sí se les adelantaron las líneas un poco de por donde iban a ir las cuestiones y se han hecho públicas, se han dado a conocer a la ciudadanía tanto las líneas estratégicas como las medidas, las 65 medidas que vamos a querer desarrollar en programa de legislatura. Lo que nos sorprende es que por parte del portavoz del partido de EH Bildu se diga que las enmiendas que se han presentado el último año no han tenido nada que ver y que no están reflejadas en la actuación de este equipo de gobierno y en estos presupuestos. Yo, por mi parte, voy a hablar de las del Grupo Municipal Socialista, que nosotros en el 2019 presentamos cuatro enmiendas. La primera hablaba de renovar la red de saneamiento Carrica-Soravilla, que es justo una de las que se ha citado y está en estos presupuestos. presupuestos, y hemos dicho por importe de 340.000. Se habló de mejorar la iluminación del municipio, que creo que también con mayor o menor partida está aquí, que se habló de la compra de material escolar en comercios de Andoain, que fue una de las primeras acciones que este equipo de gobierno llevó a cabo, porque hay que recordar que tanto esta como la siguiente, que fueron la de alquiler para jóvenes, se aceptaron la anterior legislatura y, sin embargo, no se han llevado a cabo por su parte. Es verdad que cuando el equipo de gobierno entró, pues dimos prioridad a la compra de material escolar y fue de las primeras acciones que llevamos a cabo. Y la del alquiler para los jóvenes, como ya hemos dicho, estaba contemplada también la anterior, no se pudo llevar a cabo porque había unos problemas con Diputación y Gobierno vasco, y por eso se ha querido no solo volver a traer a estos presupuestos, sino duplicar el importe que tenían respecto al año pasado, con lo cual, tanto como decir que por lo menos las enmiendas o propuestas que en el 2019 hizo el Grupo Municipal Socialista no están recogidas en este presupuesto, pues creo que ha quedado demostrado que no es verdad y no se ajusta a la realidad. Con lo cual, es tan importante también que la oposición tenga rigor en las cosas que dice. Por otro lado, se nos habla aquí de amortizar 500.000 euros, que también nos resulta curioso porque es verdad que en ningún momento en las anteriores legislaturas se ha amortizado y en ese sentido, lógicamente, habrá que ir viendo qué posibilidades hay y qué cosas vamos haciendo, pero más que la amortización, a nosotros lo que nos sorprende fue quizá la utilización que se hizo del préstamo que tenía este ayuntamiento, porque como todos ustedes saben, se pidió un préstamo por importe de 5.493.745 euros y se ha ido disponiendo a lo largo de los diferentes años. En el 2016, 2.093.745 euros, en el 2017, 2.383.358 euros y en el 2018, 1.016.641 euros. Y sobre todo nos sorprende, porque, y no por entrar en más datos que podríamos entrar, pero sobre todo en el 2018, se haya dispuesto de 1.016.000, teniendo en cuenta, como muy bien ha dicho el portavoz de EH Bildu, de la cantidad de remanente que había en el 2018, con lo cual, habiendo tanto remanente, ¿para qué utilizamos ese préstamo que ahora tenemos que devolver y nos va a conllevar unos intereses? Es también una cuestión que planteamos aquí para que, a poder ser, nos la contesten. Con respecto a deportes, es verdad que todavía no hemos entrado en empezar a hacer el planteamiento del proyecto o anteproyecto de la instalación de las mejoras en Aizkorralde, pero también lo dijimos muy claro, hemos destinado toda los recursos que teníamos en el área de deportes, sabiendo que en septiembre comienza todo el proceso de la matriculación de las clases, con lo cual son meses bastante complicados, los hemos destinado a la renovación del pliego y a sacar el pliego para cumplir con la irregularidad que había, que hablamos en el último pleno, y es verdad que nos hubiera gustado también entrar, pero lógicamente tenemos que ir poco a poco y se pueden hacer las cosas en el orden que se pueden hacer. Luego, en cuanto a que tanto en cuanto a la propuesta de EH Bildu, tanto de destinar 1.500.000 euros para la biblioteca y otro 1.500.000 para las mejoras en el Aizkorralde, por lo menos desde el Grupo Municipal Socialista, bueno, desde el equipo de gobierno primeramente citar, que ya lo hemos dicho, que se va a destinar un importe para empezar ya con el estudio de necesidades de ubicación de la biblioteca, que luego entendemos también que explicarán el grupo municipal del Partido Nacionalista Vasco. Y por parte de deportes también hemos asumido con 98.000 euros el destinar el estudio de proyecto a lo largo del 2020 para ir viendo qué necesidades, porque es verdad que existía un proyecto realizado en el 2017, pero que lógicamente no contemplaba que se hiciera el frontón Arrate, porque eran dos proyectos realizados en el mismo tiempo y, bueno, pues muchas de las prestaciones que ya se dan en Arrate no tiene sentido que se vuelvan a dar en el polideportivo, con lo cual en ese sentido, bueno, pues el proyecto tendremos que volver a hacerlo y, bueno, pues poco a poco ir entrando. Pero desde luego este equipo de gobierno toma el firme compromiso de a lo largo del 2020 sacar adelante ese proyecto, porque además, como muy bien ustedes saben, lo mismo que se hizo con el frontón Arrate, que se esperó a que hubiera una ayuda supramunicipal, en este caso de Diputación, pues está previsto que en el 2021 también pueda haber esa ayuda nuevamente para equipamientos y, lógicamente, nos gustaría poder acceder a ella, sobre todo porque tanto la biblioteca como las obras en el polideportivo van a ser obras muy importantes de un importe elevado y, lógicamente, vamos a intentar buscar la mayor financiación posible para que nos ayuden en las construcciones de ambos dos casos. En este sentido, lo que veíamos era que del 1,5 millones que ustedes proponen, nosotros vamos a destinar esos primeros 100.000, pero desde luego no nos parece que en el momento en el que estamos dejemos parados 1.400.000 más otro 1.400.000, es decir, 2.800.000 euros, sin saber cuándo ni cómo se irán ejecutando. Lógicamente, vamos a ir gastando y utilizando los recursos conforme sean necesarios e iremos viendo, porque a lo mejor a lo largo del tiempo ese dinero está ahí y no se toca y efectivamente sigue. Pero desde luego a día de hoy, a 31 de enero del 2020, no podemos cerrarnos a ya no utilizar esos importes. Y en cuanto al resto de, bueno, más o menos propuestas que ustedes hicieron, pues bueno, en nuestra respuesta sí que aceptábamos, bueno, algunas de ellas o la mayor parte, porque sí que efectivamente veíamos que se podían llevar a cabo. Eso un poco respondiendo a la intervención del portavoz del Grupo Municipal de EH Bildu. En cuanto a la intervención del Grupo Municipal de Elkarrekin Podemos, bueno, lo de la memoria ya lo hemos explicado. La participación ciudadana, estamos completamente de acuerdo y hemos apostado este equipo de gobierno por llevarla a cabo y por mantenerla. De hecho, bueno, ya dimos a conocer que vamos a hacer la iniciativa o el proceso de participación Andoain Elkarlanian, que ya lo hemos puesto en marcha, que se trata de una nueva dinámica de participación ciudadana, buen gobierno y transparencia, que además queremos no solo mejorar la interacción con la ciudadanía, que por supuesto, sino también establecer mecanismos de comunicación bidireccional con las y los andoaindarras. Queremos realizar seguimiento de las actuaciones y compromisos adquiridos y rendir cuentas, que es un poco lo que usted se refería y nosotros, bueno, pues, lógicamente vamos a llevarlos a cabo. Como ya dimos a conocer también, lo vamos a hacer a lo largo del mes de febrero, o sea, ya en breve. A partir del día 11 de febrero empezaremos con las diferentes reuniones. Y es verdad que además el Grupo Municipal Socialista siempre ha defendido, incluso pidió a EH Bildu que introdujera alguna partida en presupuestos participativos, no lo conseguimos, pero nosotros sí nos comprometemos a que lo vamos a hacer. Y en este sentido, además, claro, lo que no nos parecía es a incluirlos ya este año, sobre todo porque no hemos estado reunidos con la ciudadanía, no hemos empezado a hacer esas primeras reuniones. Nos parecía que tenía más sentido hacer a partir de ahora ya estas reuniones y de cara al presupuesto del 2021 poder incorporar ya un poco las demandas que haya desde ese lado y establecer los porcentajes que destinaremos a esa partida de procesos participativos. Lo que sí nos ha sorprendido un poco desde el Grupo Municipal Socialista es que ahora la portavoz del Grupo Municipal Elkarrekin Podemos nos haga propuestas como el plan ciudad o algunas cosas que ha destacado en cuanto a Beco Plaza, al Cine Maiza. Lógicamente nos gustaría estudiar todas esas propuestas. Nos hubiera gustado que esas propuestas nos hubieran llegado antes de este pleno de hoy para poder haberlas debatido y haberlas contrastado. Y sobre todo porque en el pleno ya del año pasado escuchamos por un lado decir que aquí sobre todo nosotros estamos para atender las demandas de los andoaindarras y para ponernos de acuerdo y negociar y llegar a un acuerdo. Y bueno, pues, nos sentimos un poco decepcionados o tristes por un poco la falta de propuestas que haya habido por parte del grupo Elkarrekin Podemos, porque a nosotros no nos consta ninguna propuesta antes de hoy que nos hubiera dado tiempo a poder debatir, a poder analizar y sobre todo porque, bueno, en ese sentido, entendemos que muchas de las cosas podemos estar completamente de acuerdo y podíamos haberlas incluido ya y nos hubiera gustado haberlas incluido ya en el presupuesto de hoy. Entonces, bueno, pues, desde luego que nos abrimos y bueno, mostramos todo nuestro interés de cara a otras futuras ocasiones poder debatir y poder hablar y negociar con su partido. Gracias. Bueno, egun on. Gure iritzia emango dugu orain, turno honetan, aurrekontuen inguruan, eta gero replikarako turnoa erabiliko dut. Andoainen alde eta Andoainek beharrezkoa zuen bultzada emateko. Halaxe kalifikatu genuen pasa den udaberrian PSE eta EAJ arteko koalizioa. Eta gaur, udalbatza honetara ekarri dugun aurrekontu proposamena konpromesu horren ratifikazioa eta berrespena da. Politikoki ezberdintasun eta ñabardura ezberdinak ditugun bi alderdiek gai izan gara Andoainen alde akordio bat ixteko. Bakoitzaren siglen eta koloren gainetik Andoainen alde akordio bat ixteko. Akordioa aipatzen dugu bai EAJk eta bai gobernu talde honek bere osotasunean andoaindarrekin hartu dugun konpromesu bat delako. Andoaindarrekin hartzen dugun akordioa. Atzean geratzen dira konfrontazio eta blokeo garaiak. Politikak ezinbestekoa egiten du akordioak bilatzea eta gizarteak horixe eskatzen digu guri. Honenbestez, gaurko aurrekontua etapa berri honi ekiteko beharrezko dugun erraminta izango da. Irakurri ditugu azken egun hauetan oposizioaren kritikak. Alde batetik aurrekontu kontinuistak direla, ambiziorik gabeak, ideia propiorik gabeak, nola aterrizatu ez omen dakigu. Zilegi da bakoitzak nahi duen irakurketa politikoa egitea, baina EAJ-tik heldutasun politikoz jokatzeko deia egiten dizuegu. Ahalik eta balorazio objektiboena egiten saiatuko naiz. Hiru datu nabarmendu nahi ditut, partida eta proiektu zehatzak azpimarratu aurretik. Lehenengoa, azken urtetan herri honek izan duen aurrekontu ambiziosoena da, 23,6 milioiko kopuruarekin. 2016ko aurrekontuaz geroztik, beherakada konstantea izan duten aurrekontuak lideratu ditu Bilduk. Urtez urte, inbertsio ahalmena murrizten joan diren aurrekontuak. 2020an tendentzia honekin amaitu eta bultzada nabarmena eman diogu berriro ere aurrekontu proiektuari. Eta datu soilak emango ditut. Gizarte arloak izango duen 5,4ko igoera, zerbitzu arloaren 8,2koa, enplegu sailaren 5,6ko hazkundea eta berdintasun arloaren 16koa. Bigarrena, remanenteari dagokionez asko hitz egiten ari gara. Baina gogorarazi nahi dizuet gaur ez dugula remanentearen banaketa bozketara ekartzen. Ez ditugu andoaindarrak nahasi behar. Gaur aurrekontu proiektua ekartzen dugu bozketara. Noraezea eta engalduta omen dabilen gobernu talde honek oso argi finkatu ditu ordea bere lehentasunak. Dagoeneko aurrekontu proiektuan txertatu ditugu remanentea erabiliz aurrera eman nahi ditugun lehentasunak eta aipatu ditu alkate andereak. Aurreratu egiten gara eta ondoren diruz betetzeko prest utzi ditugu zenbait partida. Hortxe gobernu talde honen konpromesu politikoa. Dena den, aipatu diguzue remanentea izatea EH Bilduk egindako kudeaketa on baten fruitua izan dela. Eta hori ez da zuzena. Urrutiraino joan gabe, azken urtetako aurrekontuaren exekuzio maila oso apala izan da. Behin baino gehiagotan salatu dugu nola inbertsioak a la baja jaitsi diren diru sarreren interpretazioa oso zuhurra eginaz. Exekutatu gabe dirua geratu dela eta diru hori remanentera doala. Ba oso ondo, baina azpimarratu behar da diru hori ez dela inork oparitua. Andoaindarrengan inbertitu gabe geratu den dirua dela, planifikazio eskaseko kudeaketan ondorioz. Eta hirugarrena, proiektuen jabetza edo kapitalizazioa. Antza, EH Bilduk asmatu omen ditu aurrekontutan txertatu diren proiektu asko eta asko. Beraien kudeaketa onaren fruitua jasotzen ari omen gara. Errespetu guztiz, proiektuak ez dira EH Bildurenak edo beste edozein alderdiarenak. Proiektuak herriarenak dira, herriarentzako. Asko gainera, alderdi ezberdinen artean sustatu direnak, batzorde ezberdinetan edo herritarren beharretatik sortuak. Harriduraz hartzen dugu 8 urteko epealdi honetan egin gabe geratu diren zerrenda horretarako gauza asko eta asko orain gutxi eginaraztea. Non egon zarete orain arte? Zergatik ez dituzue orain arte aurrera eman proiektu horiek? Eta orain ja, aurrekontu proposamen hontan aipatu nahiko nituzke, proiektu batzuk, komentatuko ditut. Bat, Andoaingo liburutegia. Andoainek liburutegi bat behar du. Urte asko daramagu liburutegi honen zain. Hitz egin asko, bai, baina egin gutxi egin da. Arrazoi duzu, esan duzunean, Alvarez jauna, liburutegi mahaia martxan jarri zenutela aurreko legealdian, arrazoia duzu. Baina bertan ez zen akordiorik ez da ezer hartu. Bakarrik mahai gaineratu ziren kokapen aukerak, besterik ez. Eta hortxe geratu zen. Momentuz, martxan jartzera goaz ikerketa edo azterlan bat. Andoaingo liburutegi berriak beharrezkoa duen programa finkatzeko eta kokapenaren azterketa teknikoa egiteko, bai urbanistikoa nola ekonomikoa. Urte honetan amaierarako lanen honen emaitzak eskuartean baditugu, prest izango gara ondorengo pausuak emateko. Proiektua idatzi edo beharrezko planteamendu aldaketak burutu. Honenbestez, hitzak bai, baina konpromezu konkretuak ere hartzen ditugu. Lan egutegi zehatz batekin gainera. Andoain euskaldun batean bizi nahi dugu eta hortarako euskararen erabilera eta transmisiorako partidak indartu ditugu. Honetaz gain, egungo teknologia berrietan euskaraz landu ahal izateko Garagorrienea proiektua bultzatuko dugu. Proiektuak eremu digital berri batean euskara lantzea eta hedatzera eramango gaitu. Askotan esaten da, hobe dela etxe bat zimentuetatik eraikitzen hastea teilatutik baino. Eta hala egingo dugu. Ez gaitu arduratzen proiektua ixten denean aurrera eman beharreko ditugun espazio fisikoak. Toki batean edo bestean izan daiteke. Gure lehentasuna proiektua bera definitu eta martxan ipintzea izango da. Eta berriro diot, euskara espazio digitaletan lantzea. Hau gaitezen, hasi gaitezen etxea zimentuetatik eraikitzen. Andoain bizi baten parte izan nahi dugu. Adin guztietako herritarrengana iritsi nahi dugu, Andoaingo kultur eta aisialdi agenda zabalduz. Gazteen aukerak handitu nahi ditugu eta hauen parte hartzea sustatu. Neurri ugari jasotzen dira. Gazteen kontseilua sortzea, festival edo azoka berriak sustatzea, herriko merkataritza sustatzea eta besteak beste PERKOa garatzea. PERKOa erraminta aktiba izan dadila herriko kale, plaza, auzo eta merkataritza suspertzeko nahi dugu. Adibide zehatz bat ipiniko dut. PERKOak ezinbestekotzat jotzen du goiko plazak gune estali bat izatea. Dagoeneko lanean ari gara teknikari eta aditu ezberdinekin prozesu hori nola kudeatu aztertzeko. Egungo patrimonioa balioan jarriko duen kalitatezko interbentzioa aurrera eman ahal izateko, eta ez hori bakarrik, herritarrak erabaki horren partaide nola egin finkatzeko ere bai. Eta Andoain lehiakorra nahi dugu. Beterri Buruntza mankomunitatea martxan jarri nahi dugu, behar beharrezko erraminta bat dugulako gure lurralde eta herriaren garapenerako. Honekin batera, langabezian dauden andoaindarrak lan mundura txertatzeko aukerak sortuko ditugu. Bide ematen diogu aktibitate ekonomiko berria herrian txertatzeari, bai enpresa berriak herrira etortzeari. Enpresa horiek enplegua sortzen dute Eta enplegu horrek denon ongizatea bermatzen lagunduko du. Udalak ezin du inoiz iniziatiba pribatua ordezkatu. Gure lana iniziatiba pribatu honen bidelagun izatea da. Baina berriro diot, gure esku dagoen guztia egingo dugu inbertsio bat egitekotan dagoen enpresa edo pime bat alboko herrira joan ez dadin. Eskaintza turistikoa indartuko dugu. Aurreko legealdian, aho batez eraikitzea onartutako ferrata bidea martxan jarriko dugu Leitzaran bailarak eskaintzen dizkigun aukerak handituz. Dinamizazio lan hori indartzen dugu. Eta tartean, lan egingo dugu Andoaingo gabezietako bati ere erantzun bat emateko, hau da, alojamenduaren eskaintzarena. Zerbitzu jasangarria eta orekatua. Garrantzitsua da zerbitzuen alorrean egiten ari garen planteamentua. Oreka auzo ezberdinen artean, herritar ezberdinen artean. Inbertsio guztiak edo gehienak herri erdigunera bideratu beharrean, esfortzu handiago bat egingo dugu auzo guztietara iristeko. Partida ezberdinen igoera nabarmenak antzemango dituzue. Berdin du non bizi zaren, zerbitzu berak eskainiko dizkizugu. Hori da gure helburua. Bai Sorabilan bizi, Kalonjen, Goiburun edo Bazkardon. Eta jasangarritasuna, beste kontzeptu garrantzitsu bat ere. Badira urte batzuk aldaketa klimatikoaz hitz egiten ari garela. Udal honek ere mozio ezberdinak onartu izan ditu honen inguruan, baina ez da modu planifikatuan neurri zehatzik hartu. Konpromisoa dugu plan konkretuak egin eta neurri zehatzak martxan jartzeko. Energia berriztagarria txertatzeko udal eraikinetan, udal kontsumo energetikoa murriztea, ezin dugu erakunde publikok beste era batean jokatu. Ez du balio mozioak onartzea eta finkatutako helburu horietara iristeko neurri zehatzik ez hartzea. Honenbestez, aurrezpen energetikoaren inguruan konpromiso zehatzak. Laburbilduz, pozik gaude gaur eztabaidara ekartzen dugun dokumentuarekin. Pozik lortu dugun akordioarekin. Eta batez ere ilusioz beteta datozen asteetan proiektu guzti hauek martxan ipini ahal izateko. Kaixo, egun on. Bueno, nik hasiko dut esaten, eta hau maila pertsonala ere bada, osea, autokritika ze gauza polita dan, bizitza hontan, eta zenbat mesede egiten dion, politikari, batez ere udal politikari, azkenean herritarrekin, gertuen dagoen, erakunde izan da, nik uste merezi duela. 2015ean, ni sartu nintzen, udaletxean orduan, nire 11 eta hamabosten nintzen egon, eta gogoran dut, sartu eta lehenengo gauza autokritika batekin hasi genuen agintaldia. Ez dakit gogoan duzuen, egin genizuen bai, pribatuan, eta baita ere publikoki. Guk normalean, bueno, normalean ez, beti pribatuan eta publikoki gauza, berberak esaten ditugu. Eta, hasi ginen, autokritika batekin egitea, esan genuen, bai, egia da, 2011 hamabost agintaldian, gauza batzuk ondo egin ditugula, baina beste gauza batzuk ez ditugu ondo egin, eta alderdiekin akordioa sustatzeko orduan eta abar, gauza horiek, eta gure estrategiak eta dinamikak ez zuzendu behar ditugu. Esan eta egin, esan genuen eta egin genuen 4 urtez, ezta? Nik ez dakit hurrengo agintaldian hemen egongo naizen, edo ez. Espero dut EH Bildu gobernuan egotea. Eta inork ezingo dio leporatu EH Bilduri gobernuan dagoenean, nik zuei orain esango dizkizuedan gauzak. Niri pertsonalki lotxa emango lidake zuek defendatu dituzuen gauzak, defendatu eta gero, orain horrelako gauzak egitea. Hau, egia da, lotxa eta holako gauzak oso gauza personalak direla, baina neri lotxa handia emango lidake, zuek hemen daukat iazko akta, ekarri ditzaken, 4 urtetakoa, baina iazko akta irakurrita soilik, eta gaur hemen esan dituzuen gauzak, neri pertsonalki, gaztetan esaten genuen bezala, menuda arrojada, osea, altxatzen naiz eta banoa, hemendikan, pasako nuken lotxagatik. Baina, bueno, hori bakoitza esan dudan bezala, oso pertsonala da. Zuek inoiz ez diguzue proposatu 10 euroko partidak irekitzea, Inoiz, Eta proposatu dizueguenean antzeko zerbait, bueno, eta zergatik ez dugu irekitzen partida eta gero gerakinetik, ez, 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 ez. Partida completa en el proyecto de presupuestos. Presupuesto hauek gaizki eginak dituzue, hemendikan atera behar dira gutxienez 2 milioi gutxienez inbertsioetarako, eta hortikan bideratu behar dira, eta gerakinarekin soilik proiektu estrategikoetarako ondoren ikusiko dugu noiz, baino soilik ondoren, eta orain den dena 100% finantziatu behar da aurrekontutikan, bai edo ez. Eta orain bat batean, esaten dizute, 10 euroko partidak ireki ditugu, eta hori kriston aurrera pausoa da, eta gero osatuko ditugu, baina hemen esango ditut ziur osatuko ditugunak, para que quede claro el compromiso de que estas las vamos a garantizar. Ah, y las otras no, entonces. Las que no se citan, no, se van a quedar con 10 euros para a morir en el presupuesto. Esan genizuen, abrís con 10 euros todo tipo de partidas, todas, para que no podamos decir hay que hacer esto, no, ya hemos abierto con 10, pero todo no se va a poder hacer. Todo no se va a poder hacer. Eta orduan guk esaten duguna, ez, dena ezingo da egin, orduan goazen lehentasuna jartzea, eta guk esaten dizugun lehentasuna dira 6 hauek. Eta orain dator ja, beste argudioa, oraindik ere harrigarriago dena. Eta non egon zarete orain arte? Orduan, claro, nola EH Bildu gobernatzen egon dan orain ezin dira proposatu. Beraz, analogia hori eginda eta nola argudio absurdoak botatzen dira, pues ni beste argudio absurdo bat. Orduan Bilboko udala itxi egin beharko genuke, ezta? Zen 40 urte eta gero P N V-k ez baldin badu dena egin eta oraindik gauzak ditu egiteko, ba noski, udalgintzan beti daudelako gauzak egiteko. Eta orduan, zergatikan ez genuen egin kiroldegiko bigarren pista? Ari ginelako Arrate frontoia egiten, 77tik eraiki zenetik, uste dut leihoa garbitzeaz gain ez zelako dirurik inbertitu. Zergatik ez dugu egin udal liburutegia, pues ari ginelako udal artxibo berria egiten. Zergatik ez zan egin, Karrikasora Villaurarena, pues ari ginelako kale txiki eta kale nagusiaren egiten, eta reduktorea jartzen. Eta zergatik ez zan egin, bueno, pues horrela jarri ditzakegu, eta beti daude gauzak egiteko. Eta orduan, guk esaten duguna da, hau iritsita gero, pues egin behar dira, egin beharreko gauzak. Eta arrazoi duzute gauza batean, aurreko, mailegu bat eskatu zen, 5 milioiko, mailegu bat, bueno, eman duzu zifra zehatza, 5 milioi, laurehun eta piko mila, horretatikan egin zan, milioi bat ordaintzeko, kantzelatzeko aurreko mailegua eskatu zana soilik fakturak eta nominak ordaintzeko, eta gainontzekoak esan zan, egingo da inbertsio plan bat honekin, hori bai adostu zan E A J-rekin, orduan ondo iruditu zitzaion, baina, hau, inbertsio horiek izango dira gastua murrizteko inbertsioak. Egingo dugu, inbertituko dugu ura eraberritzen eta horrela gastua murriztuko dugu, argiteria aldatuko dugu eta horrela gastua murriztuko dugu, eta horrelako inbertsioei esker, zan horretarako bai eskatu daiteke mailegu bat, Mailegu bat ona da eskatzen duzunean egingo dituzun inbertsio horiek ondoren retorno bat izango dutenean udalaren ekonomian, eta ez fakturak ordaintzeko, hori bai dala kudeaketa kaskarra, inbertsioa egiteko baldin bada eta gainera inbertsio horiek, aurreztea suposatu duten, pues hori da kudeaketa ona egitearena, ez? Eta orduan, neri grazia handia egiten dit, zan esaten dizue orain, jarriko ditugu, dinamika berriak Anduin elkarlanean, auzoz auzora joango gara, gauza berria izango balitz bezala, gauza bat, guk gauza bat da esaten duguna, eta egia da umore toke hori eman diogula lurreratzaena, pues agian ez zaizuna gustatu, baina gure ustez, arrakastatsua izan da, gaina umorea azkenean, modu, umorea da modu bat oso erresa jendearen iristeko, eta nik uste dut hori lortu dugula, ez? Orduan, bueno, pues, ez zan ofensa bat, baizik eta zan komunikazio estrategia bat. Baina horrekin esan nahi duguna da, gauza bat oso sinplea dan, eta da, zuek ez zaudete egiten, egingo zenutela esan zenuten hori. Zuek ez zaudete zuen programa elektorala betetzen. Zuek ez zaudete zuen programa elektorala betetzen. Zuek, eta de hecho, eta hori da, aurrekontuen, fasea pasatzen denean egingo dugun hurrengo ariketa, baina abisatzen dizuegu. Zuen, gobernu programak, badakizu zeinekin daukan antzekotasun handiena? EH Bilduren programarekin. Hartzen duzute zuen gobernu programa, gurutzatzen duzu EH Bilduren programarekin, gurutzatzen duzu P S-ren programarekin, eta gurutzatzen duzu P N V-ren programarekin, eta badakizu ehunekotan gainera, aterako dugu. Badakizu zeinekin daukan antzekotasun gehiena EH Bilduren programarekin. Eta orduan esaten du Mari Josek, ez da zuen proiektua herriarena da, eta esaten dugu bai, horregatik deitzen diogu herri programa. Horregatik deitzen diogu herri programa. Gure programa delako azkenean herritarren interesak defendatzen dituen programa nagusia. Eta zuek atera zinaten Bazkardoko ez dakit zer diputazioaren konpetentzia den eremu batean ez dakit zer obra egin behar dala udaleko hauteskunde batzutan, besteak esan zuten, errefusaren edukiontzia ireki egingo zutela, osea, esan dituzue hainbat gauza ondoren zuen udal programan ez dituzuena defendatzen. Eta esaten duzu, orduan, zertarako egiten duzute programa elektoral bat? Zertarako ondoren egiten ari zaretena ez da zuen programaren exekuzioa. Egiten ari zaretena da, lehenatikan zetozen gauzak hartu dituzue, EH Bilduren programan dauden gauza pila bat txertatu dituzue, eta gainera, orain bat batean egiten duzute hori, eta auzoz auzotara eraman, da gu esaten dugu, perfecto, perfecto, gu ere bertan egongo gara, hori da gu sustatu dugun eredua, baina azkenean, ez de, eguna ulertzen da, orain, bueno, pues, ja modan jarri dugu ere, baina gatopardismo ariketa hau, gatopardismo politikoa badakizu zer dan, ez da? Decir que lo vamos a cambiar todo para no cambiar nada. Eta orduan, iristen zate zuek esan ez hemen, zuen paktua justifikatzeko segurako aldaketa egingo dugula, eta ondoren aurkezten dugun aurrekontua, eta aurkezten dugun programa, eta aurkezten dugun proiektua, esate dugu, eta nun daude hemen aldaketa sustantzialak? Gabonetako argietan igo duzute 50.000-ra, gainera, herriko merkatari elkartari diru laguntza bat izorratu diozue 1500eko kudeaketa txarragatikan, bandera espainiarrari kentzen diogu brida, eta orduan orain bai hobeto ondeatzen du, horiek dira aldaketa nagusiak, eta beste guztia, programa ez dugu ikusten inolako aldaketarik. Eta orduan gu bai esaten duguna da, herritarrak horretan nahiko azkarrak izaten dira beti, eta original eta kopiaren artean normalean originala nahi izaten dutela, Baina hori, marketingan edo edozein adituk esango dizute. Beraz, guk orain esaten duguna da gaudela momentu historiko batean, dagoela diru partida potente bat, 6 milioi euro inguruko edo gehiago izango dana, eta erabaki behar direla zintzu diran, inbertsio estrategikoak. Eta gu esaten duguna da proposamen zehatz bat, eta ez ikusiko dugu. Ez, ez, proposamen zehatz bat. Eta behintzat, norabide bat eman behar zaiola. Zan hemen esaten danean, atzean geratzen dira blokeo eta konfrontazio garaiak, bai, noski, atzean geratzen dira azkenean zuek gobernatzen zaudetelako, eta hori dalako modu bakarra blokeoarekin bukatzeko. Venga, tori, jarri zaitezte gobernatzen, zan zuek oposizioan zaudetenean, Andonik ondo esan du bezala, demostratu da oposiziokerian ibili zaretela. Oposiziokerian. Eta orain bat batean egingo duzute parte hartze prozesu bat txakurkaken kontuari, zea emateko, bai. Gu bi mila eta lehenengo agintaldian saiatu ginen ordenantza aldatzen, Mari Josek egin zuen bideo bat esan ez hori txorakeri bat zala, egin behar zala zan ordenantza errespetatu gaur egungoa, egin genuen esan genuen, bueno, goazen, parte hartze prozesu bidez egitea, eta horrela ez digute botako lurrera prozesua. Eta orain, diru laguntza hori baliatu egingo duzute prozesua. Eta orain ondo iruditzen zaizue ordenantza hori aldatzea. Esan dut, ridikuloa eta absurdez, lehen esaten nuena zuzenketena, zuek hemen zuzenketetan iazkotan proposatu zenituzten gauza zian, otsailaren 21ean esan zeniguten ekainerako hustu behar gunela zerbitzutako pabiloia, eta partida kendu nahi zeniguten. Partida kendu nahi zeniguten. Eta nun utzi behar genituen trasteak? Ez, eske pliegoa gaizki egin zenuten, eta non dago zuen pliego berria? Ez dago pliegorik. Zerbitzutako pabiloia urtebete zorrea. Egin zenizkiguten ekarpenak bi onartu genituen batzuk, esan genizun, bai, eskola mateena bai onartzen dugu, baina dirua hemendikan kendu beharrean, kenduko dugu beste inondikan. Ez. Kendu behar da guk esaten dugun lekutik. Kendu behar da partida, kaleko, festetako kale garbiketarako. Eta nola kenduko dugu? Bai, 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 porque barredora berria aurten 12 milatikan 15 milara igo duzute. Isen programa, 25.000 tabletak erosteko eta no, 25.000 ez, 5.000 jarri dezagun, 25.000 eta 25.000 eta kontra bozkatuko dugu. Uztailean pasa zan faktura, 3.700. Begira egon nintzen, Mari Joseri begira aber ze aurpegi jartzen zuen, ba, palante. Orduan, zuzenketa absurdoak egin zenituzten, baina zuzenketa absurdo, bai, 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 a ber, pabelloiarena, izen programarena, karrika Soravilla egin behar da, eta hau esateko, Karrika Soravilla, bai, ados gaude, enkargatzen dugu proiektu eta Gerakinetikan egiten dugu, ez, orain nondikan egingo da Karrika Soravilla. Gerakinetik finantziatuko dezute, ez dezute sartu aurrekontu proiektuan 340.000 eurorekin, baina ez, hau, eske, adarra jotzen ari zarete, eta esaten dituzuen gauzak ez dute bat egiten defendatu dezuenarekin. Eta berdin zaizue. Berdin zaizue, daukazute hori aguantatzeko azala eta gehiago. Ba, neri pertsonalki hori esaten dut, eta politikoki lotsa emango liake zuek orain egiten izaten hori horrelako patxadarekin defendatzea, benetan esaten dizuet. Hala ere, uste dugu irekitzen dala esan dun bezala fase berri bat, oposizioa behintzat oposizio zentzudun bat izango dezute, Andoaingo lehen indarra, askogatik gainera, eta gure eskua luzatuta dago, gure uste zaigu oraindikan denbora dagoela gauza hauek negoziatzeko, gure aldetikan borondate oso egongo da, eta espero dugu zuek ere gobernatzen hastea, ez kezkatzeko horren beste oposizioak egiten duena, hau da, zuek ez zarete oposizioaren oposizioa, zuek gobernua zarete eta gu oposizioa, onartu zuen rola, guk onartzen dugu gurea, eta hasi gobernatzen, eta kendu gurekiko duzuen obsesio permanente hori, zer egingo dugun, zer esango dugun, eta egin ezazue zuen estrategia propioa garatu. Bueno, por ir contestando algunas de las cosas que ha dicho el portavoz o la persona que ha hablado de EH Bildu, señor Zulueta, para que no haya ninguna duda al respecto. Más que nada porque como el portavoz en teoría es el señor Álvarez, por no equivocarnos. Nos habla de que nunca le habíamos propuesto poner el remanente en 10 euros, que yo creo que con el Grupo Municipal Socialista creo que la comunicación no fue tan fluida como con el Partido Nacionalista Vasco o como con los otros grupos que había dentro de la oposición, y creo que también eso conviene decirlo y no olvidarlo, porque desde luego fue la parte que nos tocó padecer a nosotros. Y antes lo hemos indicado, nosotros también hemos traído las actas de la anterior legislatura, y no solo la del 2019, también la del 18, la del 17, la del 16, y en algunas con más acierto que con otras, las intervenciones que se hicieron. Y volviendo a las del 19, las 4 propuestas que hizo el Grupo Municipal Socialista se las he dicho antes, no vamos a repetirlas ahora. Entonces, cuando ustedes hablan todo el tiempo de ustedes y vosotros y tal, creo que es bueno especificar de a qué grupo se refieren y de qué manera se hablan, porque desde luego las propuestas que hizo el Grupo Municipal Socialista y lo uno al último que ha dicho que eran absurdas, pues yo creo que en nuestra opinión no fueron para nada absurdas. De hecho, a día de hoy estamos tratando de implementarlas y incluso les diría más, ustedes las aceptaron, marcaron ustedes de qué otras partidas iban a quitar el dinero y sin embargo no ejecutaron ninguna de las dos. O sea que en 6 meses, 2 meses no, 2 meses no. 2 meses no. Los mismos que hemos tenido nosotros, que llevamos 6 meses tuvieron ustedes de enero a mayo y nosotros hemos tenido los mismos. Y desde luego para sacar la ordenanza de material escolar, se vio que nos dio tiempo porque nosotros la hicimos, la ordenanza de material escolar no ha salido en 6 meses, nosotros, y bueno, en fin, entiendo que en ese sentido era igualmente viable. En cuanto a cumplir el programa electoral, pues efectivamente compartimos, y en ese sentido, a Dios gracias, que los 4 partidos más o menos vemos las líneas generales que son más o menos las mismas y solemos compartirlas. Y es verdad que a veces los programas electorales, en algunas de las acciones suelen contener las mismas cuestiones a llevar a cabo, pero creo que la forma de hacerlo luego es lo que varía y es lo que un poco la ciudadanía define y elige con cuál se ve más identificado entre unos y otros. Solo faltaría que unos habláramos de biblioteca y otros habláramos de cosas distintas, que entonces significaría que no sabemos muy bien las necesidades de nuestro municipio, con lo cual, ahora de ahí a decir que nosotros no trasladamos al programa de gobierno de legislatura nuestro programa de gobierno, pues creo que tampoco se ajusta a la realidad, porque no hay más que comparar los programas tanto del Partido Nacionalista Vasco como del Partido Socialista y ver las 65 medidas y verán que la mayor parte están incluidas ahí, con lo cual, por lo menos, creo que sí queda patente que tenemos intención de desarrollar. Lógicamente no se podrán llevar a cabo todas, porque lógicamente somos dos partidos distintos y habrá cuestiones que tendremos que ir compenetrando, pero desde luego muchas de ellas sí. En cuanto al proceso participativo, nos consta que, claro, por un lado comparten que lo hagamos, pero que más hubieran querido que hubiéramos dejado de hacerlo. O sea, estamos seguros que hubiera sido lo que hubieran preferido, pero lógicamente nosotros, igual que lo defendíamos en la oposición, lo vamos a defender como equipo de gobierno y no solo, que no hemos ido nosotros al proceso participativo. Bueno, yo le podría decir bastantes reuniones a las que personalmente yo acudí en todos los años, todos los años. En cuanto al humor, pues sí, es divertido, nunca mejor dicho, pero desde luego lo que nos parece es que desde el momento en el que empezamos a hablar de enmiendas absurdas y cuestiones varias, es importante, y así lo dijimos en el primer pleno, mantener siempre el respeto hacia el resto de grupos municipales, y les pediríamos también que ustedes lo hicieran, porque podemos estar de acuerdo o no en cada una de las medidas, en cada una de las propuestas que hagan cada uno, pero desde luego creemos que el respeto y el diálogo deben figurar y estar siempre patentes, y sobre todo, les agradecemos que apelen a un nuevo tiempo, a un nuevo momento de diálogo y, desde luego por nuestra parte, como ya hemos dicho anteriormente, estaremos abiertos y encantados de hablar con todos ustedes. Gracias. Por nuestra parte, sí que quería puntualizar que, de hecho, sí que conozco el Andoain Elkarlanean, conozco por el periódico, por el Diario Vasco del sábado 21 de diciembre, los ejes, pero que sí que es verdad, y ya sabéis que en el caso del Elkarrekin Podemos, solamente trabajo yo, tengo que compatibilizar con mi trabajo, por lo que no tengo el tiempo que a lo mejor debía de tener, pero sí tengo la responsabilidad, ¿no?, de intentar hacer el trabajo municipal lo mejor que puedo, por lo cual sigo manteniendo que nos faltó una memoria para poder haber estudiado mejor los presupuestos. La única memoria que teníamos era la nota de prensa del ayuntamiento y luego lo del Andoain Elkarlanean, nos gusta mucho, como bien has dicho y suscribo, tenemos más o menos un programa común, porque todos estamos por lo mismo, todos estamos por la ciudadanía. Entonces, por supuesto que compartimos casi todo, solo hay que ver las comisiones, casi todo se aprueba por unanimidad, no nos vamos a engañar, pero sí que pensamos que si no se dota de un presupuesto, el proceso participativo es cero, está vacío, porque se puede ir por los barrios, se puede preguntar, puede decir la gente lo que quiere, que si no hay un euro no se puede hacer nada. Entonces, sí que pensamos, a lo mejor vosotros habéis pensado el equipo de gobierno al contra de como pensamos nosotros. Nosotros pensamos, hay que hacer una dotación, se va por los barrios, de lo que sale de los barrios se ejecuta, ¿no?, lo que se diga, incluso es que no tiene por qué ser tampoco por barrios, hay procesos participativos que pueden ser de otra manera, ¿no? Ahora mismo con las redes sociales, se puede dar participación al pueblo, mediante internet o de muchas formas, ¿no? Entonces, suscribimos las 65 medidas, prácticamente, como dices, estaban en nuestro programa muchas, otras ya estamos en ello, otras ya se han aprobado, otras están haciendo, te quiero decir que eso no hay ninguna duda. Lo único que, claro, cuando no tienes una memoria que te diga esto se va a ejecutar en este tiempo o precisando un poquito más las cosas, esto puede ser una declaración de intenciones, muy buenas, pero una declaración de intenciones. Entonces nosotros no estamos en eso, nosotros estamos en que queremos un programa, una memoria, esto es lo que queremos hacer este tiempo, un análisis. Se ha cumplido, no se ha cumplido, hasta dónde vamos. Eso es lo que nos hubiera gustado. Entonces, sin más, compartimos, por supuesto, las medidas, estamos a una, no queremos tampoco, vamos a decir, entrar en una dinámica de tú, tú, no, queremos una legislatura tranquila, ya somos mayorcitos, con un poco de responsabilidad, pero sí que nos gustaría que cuando haya algo y cuando haya que meditar y reflexionar sobre una cosa, se nos enviara, pues no sé, no creo que es tan difícil, porque bueno, de hecho, yo te mandé un correo porque pensaba que esto, que las medidas, que los ejes nos los habrías mandado para que pudiéramos analizar, ¿no? Pues, y no lo tenía, en realidad pensaba que lo tenía, porque me habían dicho que estaba en el Diario Vasco, quiero decir que no es el canal para nosotros nos hubiera gustado que igual que vienen las cifras, poder estudiarlas con la memoria. Sigo manteniéndolo, sin más. Y no es entrar. Vuelvo a decir que las propuestas nos parecen buenas, como no podía ser de otra manera. Podemos entrar a debatir las ubicaciones de los sitios, que más o menos nos gusten a unos o no, pero las necesidades son las mismas, son las del pueblo de Andoain. Sí que decir que, y es verdad que en una comisión se comentó que lo de la biblioteca era un tema urgente, y sí que la partida de 33.000 euros nos parece ridícula. Nos parece ridícula cuando vamos a partir de un remanente un poco majo. Entonces, Sí que pensamos que habría que tener en cuenta que sí que hay que hacer un estudio, pero seguidamente del estudio a lo mejor empezar a trabajar. Pero bueno, o sea, eso se irá viendo. Tampoco habéis tenido tiempo. O sea, pensamos que hay que dar a la gente plazos y bueno, estamos en ello. De todas maneras, nosotros, desde nuestro grupo, y bueno, yo tengo un mandato, yo al fin y al cabo aquí soy una persona que soy portavoz de un grupo, no es mi opinión, es la de todo el grupo, ¿no? Bueno, con el tema de las partidas de las escuelas públicas no estamos de acuerdo, es un tema con el que vamos a intentar en la legislatura pelearlo y luchar todo lo que podamos. Entonces, mientras se mantengan unas cantidades más altas a colegios privados que a la escuela pública, no vamos a votar que sean los presupuestos. Vale. Bueno, hasiko naiz zurekin, Teresa, zuri erantzuten. Diozunean, partida ridikulua ikusten duzula 33.000 eurokoa liburutegiaren ikerketarako. Uste dut, lehen hitza hartu dudanean garbi azaldu dudala. Diru kopuru hori dala liburutegi berriaren kokapenaren azterketa egiteko. Eta garbi azaldu dut ondoren, ikerketa hori mahai gainean dugunean proiektua egiteko baliabideak ezarriko ditugula. Nahi ez duguna da, gobernu talde honetatik, milioi terdi eurotako diru kopurua ixtea eta baldintzatzea liburutegi berriaren erabilerarako edo eraikitzeko. Ez? Zergatik diot hau? Ulertzen dugulako eta gure eredua hala dalako, pausoz pauso gauzak egin behar direla. Ze lehendik ere baditugu adibideak non horrelako aurreikuspenak egin izan diren eta gero oso motz geratu dira. Eta guk nahi duguna da jakin zertan gaude, ze kokapenaren arabera formula ezberdinak egon daitezke. Orduan goazen formula horiek aztertzea, ikustera zer egin dezakegun eta horren arabera beharrezkoa den dirua txertatzeko ez daukagu inolako arazorik. Eta gure asmoa horixe da. Baina pausoz pauso eta lehenengo pausua da kokapen azterketa hori egitea. Jarraitzeko ados gaude memoriaren kontuarekin, memoria batekin joan beharko lukete aurrekontuak eta, baina aipatu dituzun neurriak, aipatu dituzun lerro estrategikoak eta guzti horiek gobernu taldearen, legealdi hontako ibilbidea markatzen dute. Hoi da gobernu taldearen asmoa, azken finean. Eta esaten duzunean memoria, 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 nik aipatu nahiko nuke egia esan aurreko legealdian inoiz ez niola, zuen ordezkariari memoria hitza entzun. Inoiz ez nion entzun horrelako hitzarik legealdi osoan. Orduan, bueno, bale, memoria batekin joan behar dute, ados. Eta gutxi gora bera, hoixe. Oain Zulueta jaunari erantzungo diot, EH Bilduko ordezkaria. Aipatu du EH Bilduarekiko obsesioa. Inolaz ere, inongo obsesiorik ez daukagu, lasai egon horregatik. Aipatu du, lotxa, zuzenketa absurdoak egin genitulako, eta horiek, ezin zirelako aurrera eraman. Nik esango nioke Zulueta jaunari erreparatzeko, proposamenari, eta lotuko dut Teresa andereari esandakoarekin. Liburutegiarentzako milioi terdi aipatzen dezute. Zergatik milioi terdi? Zergatik ez 5 milioi edo 500.000 euro? Zergatik ez? Ze zuek badakizue kokapen bakoitzak ze arazo eman ditzazken, ze retorno izan ditzazken eta zer ez. Eta inbertsioa nolakoa izan behar luken. Orduan, besteenganako lotxa adierazten duzun bezala, zuek ere proposamenak egiterakoan, kontuz eduki, ze zuek behintzat, Teresak hainbesteko informazioa ez izatea, onartu dezakegu, baina zuek informazioa badaukazue. Orduan, hori. Aipatu duzu, hoxe liburutegia. Esan dudana, retorno ezberdinak izan daitezke. Kokapenaren arabera, inbertsioa handiagoa edo txikiagoa izan daiteke. Arazo ezberdinekin topatu gaitezke kokapenen arabera. Renfekin negoziatu behar da, edo urakin, uraren aldeko txostena lortu behar da, kokapenaren arabera, orduan goazen aztertzera eta mahai gainean ditugunean, orduan hitz egingo dugu. Eta bestetik, aipatu duzu pabelloia, bai, guk esate gendun, pabelloiaren kontua. Eta bakarrik geratzen ginen, aipatzen pabelloiaren kontua. Gogoraraziko dizut pabelloia kostatzen zaigula 135.000 euro. Eta pabelloi horren hitzarmena sinatu zenduten 2012ko abuztu batian, korrika eta presaka inorrekin kontatu gabe. Zu ez zeunden, baino ni bai. Eta gogoan dut. Korrika eta presaka inorrekin kontatu gabe. Orduan, ulertzen duzun bezala gastu handia da, bai egia da, behar guztiak betetzen dituen lokal bat ez dagoela gaur egun, Andoainen, hoi egia da, baino formula ezberdinak egon daitezke. Eta gu formula ezberdin horiek lantzen ari gara. Bat izan daiteke Illarramendikoa, edo beste bat izan daiteke, ez, osea, parrik ez egin. Hombre, desde luego, EH Bilduren proposamena, bueno, ez dakit, bai, aurreko batzordean utzi zenuten, mahai gainean. Aurreko batzordean utzi, bai, iazko plenoan ere aipatu zenuten, bai, arrazoi duzu, irakurrita daukat akta, bai, arrazoi duzu. Edo beste bat izan daiteke, beste era batera egitea. Orduan, hoi aztertzen ere bagabiltza. Ez gabiltza geldik eta ezer egin gabe. Eta esaten duzunean, EH Bilduren proiektuak, eta aipatu duzu entre original y copia, la gente prefiere el original, programen, alderdi programen buruz hitz egin duzunean, esango nizuke, nik ez nukela horrela hartuko. Pentsatu beharko gendukela, denok ondo identifikatu ditugula, alderdi guztiek ondo identifikatu ditugula herri honen beharrak. Baino horrek ez du esan nahi zure proiektua danikan, edo EH Bilduren proiektua danikan. Bai, Lainez andereari, alkatea, udal gobernuko bozeramale eta PS alderdiko bozeramaleari, esango diot, EH Bilduko eledunetako bat naizenez, zuen zuzenketak, gogoratu behar dut, guk onartu genituen, zuek kontra bozkatu zenuten? Osea, hau da, eskola materialerako, ordenantza egin da, guk onartu genulako zuek zuen kontrako botoarekin. Eta ez dakit gogoratzen duzun, proposamena lapurtu izanaren inguruan hemen, aipatu zenuen, eta gure ustez, pixka bat exagerazio bat izan zala, baina aipatu zenuena. Orduan, guk esaten genizuen gauza bakarra zan, bai, bai, zuen proposamen batzuk onartu behar ditugu, baina gu gaude kudeaketan utzi guri erabakitzen ze partidatikan, hartzen dugun dirua, eta zuek ez. Orduan, esan dut, noski daudela partida batzuk onartu genizkizuena, baina guk onartu genuen zuen kontrako botoarekin, hori da oposiziokeria deitzen diogun hori. Eta bakarrikan esan, guk agintaldia, justu aurrekontua onartu genuen otsailaren 21ean, beti urtarrilean, baina urte 2019an joan zitzaigun, eta apirilean periodo elektoralean ginen, eta arazo dexente egon egiteko. Orduan, bueno, pues egin genuen izan zan, errematatu martxan genuena, saiatu errematatzen, eta gauza batzuk oraindik hor jarraitzen dute baina, bueno, esan dut, gu pozik gaude egindako gure kudeaketarekin? Osea, hori aipatu izan dugu, eta herritarrak uste dut ere, eta emaitza elektoralek ere hori aipatu zuten. Ez da egia hemen denok gauza berdina proposatzen ditugula udal programetan? Hori ez da lehenengo aldia esaten dugula, eta ez da egia? Kiroldegiko bigarren pista egin behar zala guk bakarrik esaten genuen. Besteek esaten zuten ampliación del polideportivo incluyendo la piscina de verano, pero aquí ya nadie habla de la piscina de verano ni de la ampliación del polideportivo. Hitz egiten ari gera gauza konkretu batetaz, kiroldegiko bigarren pista, eta hori da EH Bilduk agendan jarri duelako. Gauza diren bezala, eta jarri izan bagenu, eta orduan Hori da esateguna. Eta liburutegiaren inguruan, zuek ez zenuten esaten liburutegiaren inguruko hausnarketa egin behar da. Zuek esaten zenuten liburutegi egin behar da Leizaurren, liburutegi egin behar da Leizaurren 9, zergatik ez duzue erabakia hartzen? Guk kontra bozkatuko dugu. Zergatik ez duzue erabakia hartzen eta orain beste ikerketa bat lekuaren inguruan? Zuek garbi zenuten Leizaurren zala eta zuek garbi daukazute Leizaurren dela. Guk esate dugu ez dala bideragarria eta Makaldegian izan behar duela. Eta orduan orain, erabakiak hartzeko, ja badakigunean, udal teknikariek esaten dutela 1400 metro karratu edo 1400 metro karratu behar ditugula eta udal arkitektoa jarri ditula leku batean eta bestearen inguruko zalantza zeintzu diran, esate dugu, bueno, pues erabaki hartu behar da. Eta ez duzue erabaki hartu nahi. Pues nik hor oso, nik lidergo hor ez dut, oso garbi ikusten, eta esate dugu, goazen lekuaren inguruko ez da, baina ez beste ikerketa bat, orduan ateako dugu beste enpresa bati, beste 30.000 euro, beste ikerketa bat egiteko, eta ez, eta gure ustez hori da, pelota mugitzea, baina nik uste joan behar dela, lekua erabakitzea. Zergatik milioi eta erdi eta ez 5 milioi? Pues guk esate dugu, guk egiten dugun ariketa da, kudeaketa ariketa bat, pues, eta komentatu genizuen, pues, etxean egiten dugun bezala, pues, udal liburutegia Makaldegian eginez gero edukiko du prezio merkeago bat, lurzoru publikoa dalako eta operazio urbanistiko konplikaturik ez duelako izango, eta horrek izango du koste bat, ez? Eta hor esate dugu, bueno, pues, obra hori hasi behar dugunean egiten, hobeto abiatuko dugu ja aurreztuta baldin badaukagu diru bat zerotik hasi behar dugu baino, ze ideia txoroa, ez? Pues bueno, pues da etxean egiten dugun bezalaxe, baldin badakigu epe ertain batean erosketa potente bat egin behar dugula, pues saiatzen gara dirua aurrezten. Eta orduan esaten duguna, udala orain dago, diruarekin aurrezteko, zan berriro esaten dizuet, 2021ean ez da gerakinik egongo. 100% exekutatuko duzute. Ezta? Osea, 100% exekuzio bat egongo da, eta orduan honea iritsiko da 2021eko martxoan likidazioa eta sobratuko dira 60.000 euro, orduan orain daukagu dirua. Orain daukagu dirua aurreztu ahal izateko, eta orduan, zergatikan ez, 3 milioi, pues esate dugulako, pues banatu nahi dugulako, gure ustez, bi proiektu estrategiko ditulako aurreko agintaldian, Arraterena eta artxiboa eta urarena genuen bezala eta argiteriarena, agintaldi honetan baditugu beste estrategikoena direna, dira udal liburutegia eta Kiroldegiko bigarren pista. Ez piztina, udako piztina, guk ez dugu horretaz hitz egiten. Guk ez dugu horren beharrik, zuek esaten duzute hori, eta orain, horretaz hitz egiten duzute, baina orain bat-batean Kiroldegiko bigarren pista da lehentasuna eta esaten dugu, bale, ados gaude, lortu dugu ja behintzat zuen lehentasuna biratzea. Pues orduan gu esaten duguna da, bi proiektu estrategiko horietarako milioi eta erdi eta milioi eta erdi, ja 3 milioi ditugu, eta orduan ondoren irisgarritasunari eman behar diogu bultzada bat udaletxeko igogailua egin eta gero, proiektu hori ere hala nola atera behar izan genuen, entzun genituen entzun beharreko guztiak, baina atera genuen aurrera, eta orduan orain tokatzen da Urigainen. Mendiko proiektua egin genuen, egitea orduan, horretarako ere behar da diru bat, ze irisgarritasuneko, eta berdina, PERTOarentzat, eta zergatikan 250.000 eta ez 3.000, pues bai, hori da zifra bat, baina esaten duguna, baina argi daukaguna da 3 milioiko balioa daukan PERTO batek 25.000ko euroko partidekin urtero ez dugula ezer egingo, eta orduan inbertsio potente bat egin behar da, eta horregatikan 250.000, eta hori da, egiten dugun ariketa, etxean egingo genuken gauza bera, aurreztu, azken urtea da horrelako gerakin izango dugula. Aurreztu dezagun, zan zuek 100% exekutatuko duzute eta bestela prestatu zaitezte. Entzun behar dituzunak entzuteko. Auzoz auzokoa, Maider, gu oso pozik gaude auzoz auzokoa egiteaz, eh? Oso pozik. Andoain elkarlanean auzo guztietara jotea. Bueno, bale. Ah, izena aldatu diozue, bale, bada aldaketa bat. Lehenengo aldia izango da joaten zarela, Maider. Lehenengo aldia izango da joaten zarela, ez zara ez egon ez Bazkardon gurekin, ez zara egon ez Sorabian, ez zara egon Goiko plazan, ez zara, inoiz ez duzu parte hartu auzoz auzoko bilera batean. Orduan, pozgarria da guretzat joatea. Noiz egon zara auzoz auzo? Eske benetan, nagoela nahiko harrituta. La Salle Berrospen egon ginen, Zumea plazan egon ginen, egon ginen. Ez zu, ez zu, Super eskututa, ez zu, super eskututa. Ez zu, baina bueno. Maider, favorez, osea, eske, gauza dian bezala. Ez zinen edo ez zinen, pues ez zinen. Bai, bai, aurrekontutara. Ez, bakarrikan esan nahi nuen, absurdoa eta horrelako gauzak ez dira errespeto faltak, eske absurdo hitza ja kendu behar baldin badegu debatetik bukatu da debate politikoa, Maider, osea, esan nahi dut, Noraino akotatu behar dugu eztabaida politikoa. Ezin baldin badugu esan zuzenketa bat absurdoa dala, hori errespeto falta baldin bada, ba orduan egia da ja debate politikoa ja, osea, lurreratzen dugu, lurperatzen dugu, lurreratzu beste batzuk egin behar dute, lurperatzen dugu, y san se acabó. Orduan, ez, pues guk esaten dugu argudio hori absurdoa da eta zuzenketa horiek absurdoak ziren. Beraz, uste dut guk etengabe errespetuz aritu garela. Gauza bada ez zaizuela gustatzen edo min egiten duela edo azkuria egiten duela, pues bueno, pues askotan nik uste dut kontuatu behar dugula, baina errespetu osoz ari garela eta guk ematen dugune elkarrizketarako gure borondate eta abar bat egingo du gure kritikarekin eta gure jarraipenarekin. Zan argi daukaguna da agenda politikoa markatzeko gaitasuna izaten ari garela eta orduan zuek erakutsi guzue bidea, jarraituko dugu. Zuek, gu ari gara hitz egiten gauza batzutaz eta zuek horretaz hitz egiten ari zarete. Orduan, guk esate dugu kiroldi goibarren pista eta zuek udako piszina eta bat batean denok kiroldi goibarren pistaz hitz egiten dugu, esate dugu, bueno, pues hori da bidea, orduan, pues horretan jarraitu beharko dugu. Eta espero dut ezer utzi ez izana. Bueno, bakarrik bi gauza, porque nik uste ja azkenean luzatzen ari garela, baina, bueno, por cerrar con varias cosas, un poco que se han ido diciendo aquí. En cuanto a la portavoz de Elkarrekin Podemos, que es verdad que nos pide una declaración de intenciones y una memoria, intentaremos tenerlo en cuenta para el año que viene, pero le insistimos cuál ha sido la declaración de intenciones del grupo Elkarrekin Podemos para el 2020, porque no han hecho ninguna propuesta. Entonces también les invitamos a que de cara a las siguientes ustedes hagan propuestas para que podamos también tratar de tenerlas en cuenta. En cuanto al representante de EH Bildu, el señor Zulueta, bueno, le pido disculpas porque es verdad que antes no me salía la palabra representante y por eso se lo he dicho así y en ese sentido no tengo ningún problema. No quería ni mucho menos herir sus sentimientos, pero bueno, recordar que votamos en contra de la propia propuesta que habíamos hecho nosotros. Cuando usted habla de por qué lo hicimos, no era por la cuestión de que cogían de otros sitios las partidas, que también, sino incluso por aquella forma que ustedes tuvieron de presentárnoslas en la que decían que en el caso de que no la presentáramos para mañana miércoles antes de las 9 de la mañana, que sepan ustedes que lo haremos en nuestro nombre. Bueno, pues nosotros quisimos evitar eso porque considerábamos que las enmiendas, pues lógicamente son para Andoain y son para toda la ciudadanía, pero desde luego las presenta cada grupo y en ese sentido pues también queríamos dejar constancia de ello. Y bueno, ustedes hablan aquí ahora de la segunda pista deportiva y además dicen que es EH Bildu quien puso en la agenda la segunda pista deportiva. Bueno, a mí por lo menos por lo que nos consta, la necesidad esa la pusieron los propios clubes, que fueron los que se reunieron con nosotros y nos trasladaron, no EH Bildu. Entonces, no quedemos en que, porque claro, cuando queremos nos apropiamos de las medidas y de las cosas. A veces hablamos de la propiedad y de que no hay que apropiarse, incluso en el pleno del año pasado se habló de las GAE y, sin embargo, bueno, en otros momentos queremos apropiarnos, como recientemente también en un tuit que hicieron ustedes con la colocación de las señales de igualdad. Efectivamente, el Departamento de Igualdad se puso a la legislatura pasada y eso por tiempo va a ser así y siempre será así, pero no significa que las acciones que se están llevando a día de hoy desde el Departamento de Igualdad las estén liderando ustedes. Que yo sepa, la colocación de señales no ha venido de su mano, pero bueno, con lo cual, pues bueno, creo que también es importante decir las cosas y dar al César lo que es del César. Muchas gracias. Bueno, interbentziorik gehiago ez balego, bozkatzera jarriko ditugu aurrekontuak. Si ya no hay más intervenciones, vamos a pasar a la votación de los presupuestos. Aldekoak. Kontrakoak. Abstentzioak. Gehiengoz, aurrekontua onartua geratu da. Aldeko botoak PC eta Eusko Alderdi Jeltzalea PNV. Kontrakoa Elkarrekin Podemos eta abstentzioa EH Bildu. Hirugarrena, alkatetzaren ebazpenen berri ematea. Laugarrena,. Zinegotzi ahal dunen ebazpenen berri ematea. Eta bosgarrena, galderak, eskaerak eta proposamenak. Bueno, galderak eta eskaerak egongo ez balira, hitza emango diogu publikoan dagoen jendeari. Si no hay preguntas, damos paso al público, por si quisiera hacer alguna propuesta. Ez. Bueno, ba, orduan mila esker denoi, mila esker etortzeagatik eta hurrengora arte. Muchas gracias a todos y nos vemos en el siguiente pleno.